Jarraitzen du hautsenean, oaingoan Nafarroa garaitik, Lotzainatik, datorkigun talde batekin. Lotzaina dago, gutxi gora bera? Doneztebe eta Leitza tarten. Hori da, nik balekien eurek esan da. Nik lehen aipatu dut, bueno, zuek Doneztebekoak eratzun eta Lotzaina. Bale, zeozer ikasitiku. Bueno, kurkuma taldea daukagu gurekin. Ibili naiz disko entzuten, eta, bueno, soinu gogorrak, distortzioak, zer bildu duzue Belezidorretan hor disko berri honetara? Zuk esan dozun hortatik, ritmo bizik daude atmosferak, daude, iluntasune orokorren, eta, uste du riff potente bat beste, eta, hoxe. Hori, atmosfera pixutxuak, baina tarteka zango nukenik, holan tarte, melodiko batzuk ere badaudela, ez dakit, edo ditu zein niri. Bai, tartekatzen ditu melodia asko, eta, hola, saituzun pixko bat intensidade horren barrenen baitare. Eta izenburua, hori Belezidorretan hor? Itzioko bat. Bueno, hori aspertuak egote zetxian eta zerra jasmatuar, eta sudokuak inberrenin itxintxugolako gauzak. Eta horrela, izenburu atera, borobila. Oso ongi etorriak, nahi badezue, handuzue mertxaindeizina, diskoa, kamisetak, eta gero azokan, erosira izan ezkero? Azokan musika zuzeneaneko estanden, disko pile badao, aurten kriston usta, eta tarten gurea hortxe dau. Eta, pasatzea gomendatzen dizuet, ze beste hainbat disko daude oso interesgarrik. Hori dun, kojoren estanean, kurkuma, aurrera!
Apa gabon, gu kurkuma lotzainatik. Plaza.
venga, iztiu pixkoat hemen. Gerriurik eta pixkoat, venga. Eskerrik asko. Bueno, aurtengo maiatzen publikatu ginen Belezidorren diska eta disko defenditzea alduga eta, bueno, plazerra hemen egotia toidena. Eta, bueno, bain disko zarreko kantua joko du. Egon Xail. Horre ikusi dinatu zenbabiden aldiz gehiagotan ikusi makusi beharko
Bueno, amaitzeko ja, bueno, gero nahi betuzue diskak eta kamiak horbatu gordu, supergari urrozor, igual gurasun harrimun izanen da, han izanen zue aukera erosteko material pixko bat ziosan molau, bale? Bueno, besteat arte, venga. Hoxe da, Cosmic.
Agur! Mi esker anit.